Bertsio ofizial batek ezartzen duena paeta bada. Ja ikerketa paeta horrekin jotzeu, justiziak paeta horrekin jotzeu, egisak paeta horrekin jotzeu, orduan hilda agertu eta 200 eta bertsio ofizialak esaten madu ikerketa landu be gorputzat bero eonda, pertsona hori suizida indala, ja dana biziauta do. Josu agertu eta urte batea atxilotu zuten Iñaki Bilbao, Josukin zon kidea. Bera izan zan, deituzuna, bere testigantza emanaz, Josu Bilbon desagertu zala, agertu baino 300 lehenuo. Naiz eta kasua irikitea egon, eta bere testigantza eta behar prestatu testigantza ematera, ez zioten jaramonik egin, ezen ezer ikertu. Ezen begiratu 3 egun horietan Josu non egon zer gertatu zen, nondik nora justifikatu Bilbon desagertzea eta handik 80 kilometro eta agertzea. Ezarrita zegoen Josu suizidatu zela eta agertu o ez agertu testigantzak, frogak, indizioak edo zer gauza, paeta horren kontra jotze de beti, ez? La instituzioak inoiz ez diotela egiazko bide bat eman. 29 urte hauetan familiari eskartu behar zaio, beti egondala hor, beti eskatzen egi hori nolabait aurrera atera behar dugula, eta orain badaukagu beste lehiotxo bat, hortik jorratzeko, eta bintzat zerbait gehiago argitzeko modukoa izango dela hori da gure asmo.